Minaiz, Ni Luffy eta naiz. bera Luffy da, eta, bueno, ikus ezazuen nola lan egiten dugun. Printzipioz, teika birritan ikusten dugu, originala birritan ikusten dugu, eta behin ikusita eta denbora kodigoak hartuta, ja bikoizketari ekiten diogu. Bai, ala ez? Hala uste dela. Neure kabuz moldatu nahi dut inorentzat traba izan gabe. Batez ere, bibik behar banau. Marrazki bizionetan bikoizteko egia esan genezake gauzarik bitxienetako bat da jende gehienak espero dula adibidez norberaren ahotsa entzutea. Eta marrazki bizionek eskaintzen duten posibilitatea da zure ahotsarekin jolastearena eta beste erregistro batzuk erabiltzea. Pelikula baten aldiz esan genezake mugatuagoa da, hau da, pertsona bat, benetazko pertsona bat daukazu aurrean, eta orduan, berak egiten dunari edo jarraitu behar diozu. Noren alde? Harris bombarderoa. Legezkapoko boxeolaria. Gaizki atera da, moztu. Zukin dezu? Orduan zeati sentitzezu? Horre Brad Pittek egiten du hijitu baten papera oso modu berezian hitz egiten duna, etzaiona apena zubertzen, ez? Eta orduan hori aldez aurrezik prestatu behar duzu, bestela etzaizu ondo ateako. Orduan zeati sentitzezu? Hemen bukatzen da bikoizlarien prozesua, beraiek bere lan egin dute, eta orain gure hasten da. Guk pelikulan hasteko, beraien ahotsari erantzi behar dizkagu, musikak, efektuak, eta filtro bereziak, pelikula ja bukatuzaten bateko. Azkenian guk hemen egiten dugun lana da, telebistan ikusten dena. Hau da azken prozesua.